asmatu nahi nituzke. Bueno, ni Igor Fernandez naiz, makinista naz. Gero elkarte baten kidea naz, hau da baratzea elkartea. Eta, bueno, kontsumo ekologikoa bultzatzen dugu. Eta, bueno, nahiko gogorra naz. Helburuak lortu arte, hori, nahiko buru belarri jartzen naz. Beti eduki nuen gogoa euskara ikasteko. Eta, justo kasualidadez edo ez dakit, baina justo baita izan baino lehen, hori izan zen 30 urterekin. Hasi nintzen euskaragaz, joan nintzen euskaltegira, eta hortik aurrera, euskaragaz jarri nintzen topera. Lirainenak nonai! Nik uste dut garrantzua dela, izena da tresna bat, euskara sustatzeko eta euskara gehiago erabiltzeko. Eta baita aldi berean, modu bat euskara erakusteko. Zamarena toiontzi! Gatikan daramatzat, utzi gora bera, 26-27 urte. Nire ustez, euskaren erabilera herrian, oso desberdina da, depende non zauden, lekuen arabera. Baina, bai egia guztiok oso kuriosoa da. Txikarren ondoan beti egiten dugu ahalegina euskaraz hitz egiteko. Baina gero helduen artean gauzak aldatzen dira. Eta beti dago nor ez duena esfortzu egin nahi euskaraz hitz egiteko, edo ez dakiena, eta azkenean beti bukatzen dugu dana guztiok gaztelaniaz hitz egiten, ezta? Hori, igual izango da tipiko topiko bat, baina nik esango nuke euskara sustatzeko hitz egin behar dela eta entzun behar da kalean, gehiago. Eta gero edabideetan baita garrantzitsua da, ezta? Euskarari garrantzia ematea, garrantzia behar duena. Bitxoen dela gutxi egon ginen hitz egiten horretaz euskararen inguruan, nondik zetorren euskara, eta bai da kuriosoa, hizkuntza bat dela oso zaharra. Esaten dute Europako hizkuntza zaharrena dela. Eta oraindik ez da konfirmatu, ez daude froga nahiko, baina esaten dute erromatar garaiak datorrela, beste froga batzu dago paleolitikotik ere datorrela, ez dago zer konfirmatuta, baina bai horrek esaten dizu hizkuntza nahiko zaharra dela. Ni aho bizi izango naz.